Ni que ya se anda este ikusi Michael Moorren dokumentalik. Este... Ez dakit bat ikusi oten dut. Osati bat, baina... Garraitza haian bai egin detela legin bat, ba, tono bat eman diezaion, ez da? Pelikulari. Pelikularen naturaltasun hori galtzeko arriskua dago ofa hotxakin, ze ofa hotxak idatzia dira eta prestatuak eta bar, baina ez nun nahi galtzerik estiloa, ez da? Aurreko dokumentaletan bai Apaizako Beto bai Bidaia Intimoaken ba askoz poetikoagoa itenun landuagoa eta hemen saiatu naiz ba dokumentalaren tonoan juten. Nik uste pizkat arriesgatu ingerala, ze ez da erresa hainbeste sufrimentu dagoen gai batean naturaltasunaren bide hori edo humore bide hori hartzea, baina bueno, saiatu ingera.